azkeneko izanaren esanda da, bera oso erazkana da, biokimika eta biologia molekularren garrantzitu, eta bioinformatika eta bildakan maztera. Eta datuak eta osasuna relazionatu lan egiten dira. Eta hori, nire lagunak esan dugu moduan,
oso garrantzitsua da itzen dugun zientziai buruz divulgatzea. Tamen da, nik Bartzelonan COVID-ai buruz datuekin indabaldan lan baten inguruan, ba, bertan goien karizan agertu nintzen, da, bertan dugula zinua itzen. Eta hon, maiatzetik hona, ba, menago berriz, Donostu. Bio Donostu nintzen dut lan lehen arretako ikerketa taldean, eta ingotena da, ba, Osakidetzako sortzen dituan datuekin, ba, lehen arretako prozesuei buruz ikertu. Orduan, ba, lehen konan ocupatu nire aurkezpen esaten hori. Inoiz ez dakizu bizitzia gora erogu zaitzuen, zuk ideia batekin hasten duzu gradua, baina ba, askotan gauzak ez die nahiz dago asko jarri ez dion jorteten, eta hori hemen nago berriz etxian, berriz hasten, hasi que nahiko zuen ere ikertetik buruz gauza gehiago jakin, ere posterre dut hori.